Piano bat bertzotan halako emanaldi, kantaldi, ekitaldi bada. Bertan publikoa da protagonista eta gu bereien nahiak betetzeko puntu bat besterik ez gara. Orain 3 urte sortu zen Piano bat bertsotan esperimentu musikala. Jagoba Astiazaran musikaria pianoan, Ainhoa Ansa kantaria gitarra eta ahotsean, eta publikoa gai hartzaile, kantak aukeratu eta abesten. Zuk pentsatu aurrak balin badia gehiengoak, pirritx eta porrotxo oso ikasita eraman behar duzu, asko eskatzen dutelako, gaztetxoak baldin badia berriz, oain puri-purin dauden olako taldeak. Publikoa denetarikoa baldin bada oso kantaldi politak ateratzen dira, denetik da olako. Prozedura erraza da. Saioa hasi aurretik jendeak paper batean idazten ditu entzun nahi dituen abestiak. Gero, zozketa egiten da. Aukeratutako abestien hitzak ordenagailu eta pantaila bidez denek ikusteko moduan jartzen dira. Orduan publikoarentzat da parte hartzeko gune bat eta euskal kantak abestuaz ondo pasatzeko gune bat. Badira kantaldi guztietan errepikatzen diren abestiak, Salvadorren heriotza esaterako. Baina badira ale ez ezagunak ere, eta inoiz edo behin pototik gertu ibili dira Jagoba eta Ainhoa. Guk beti izate dugu 3 poto egindakoan etxea jute gehala. Eta oraindik etxea ez gaituzte, potoatik bialdu, baina harrapatu gaituzte behin baino gehiotan. Badaukagu arantza txiki bat, Mikel Zenak bazituen kanta nahiko irregularrak, lekeitio batzuk eta olako kontu batzuk. Eta improvisatzeko ere zera handia behar dezuna, ezta? Ausardia handia eta gustu handia behar dezuna. 3. urteurrena ospatzeko gaur gauean Azpeitian egingo duten emanaldian sorpresak izango dira. Pianoa eta bertsoarekin improvisatu dezazu. Orduan izenburua azkenien metafora bada, piano bat bertsotan, nahi izan dugu metafora horri kaso inez, bertsolari bat sartzea saltzan, eta holako nor baino nor bat sortzea zein dan gehiago bertsolaria, ala piano bat bertsotan, ez? Bertsolariak denera, beti oigera ausartzen. Beñat Gaztelumendi Añorgako bertsolaria izango da publikoaren gaiei erantzun beharko diena. Bertsotan beti kezka izaten da bertso hasiko ez, baina bukatuko aldet. Nik uste saio guztietan hori izaten da kezka eta gaur ere baina musikarekin izan da pixka tapatua momenturen batean ritmoa jarraitzeko esan indar gutxiago daukan zerbait botata ere disimuluan pasako da. 21 urte ditu Beñatek eta gustoko ditu erronkak. Gaur gauean Azpeitian zer gertatuko den ez daki, baina badaki zer gustatuko litzaioken. Gustatuko litzaioke ateratzea zerbait orain okurritzen ez zaitena. Ez dakit, beti bertxotan eta politia izaten da, espero ez dezun zerbait jartzea zutenean ez, gai bat. Zure buruari eskatu behar diozunean normalea baino zerbait gehiago eta arrazioak ekarri marituzunean eta hori da polita. Piano bat bertxotan entzun nahi duenak gaur du hitzordua Azpeitian. Baino bertsoak pianoz hobeak ematen dute.